Amets Ormaetxea, Arrasatearra, 20 urte, Sorgina. Kepa Junkerak bere akelarrerako deitu hotzanean, Irati Gutierrezekin batera ebilena musikan. Irati soinuarekin, Amets panderuarekin. Bixak sorgindu zituan Kepak, eta aldatu egin zaten bizitza, neurri baten behintzat. Hasieran ibiltzen txapelketetan, ez dakit 4 urte, ez da izan bat ibilikitzen, 3-4 urte ibilikitzen txapelketetan. Eta hori, gero horretaz aparte, kale jiretan talan behi urtete egitzen, ez azkenean laguntaldiak ingo hauen, eta noixemin urtete egitzen kale jiran, edo zein herritan. Eta gero erromexetan bebai hilbi izan gare, momentu puntualetan. Eta gero etorkakun hau Kepan gonbidapen hau, izan zala 2012-2013 garen urtien. Guk bixok beste jaialdi baten hartu gaben parte San Josetan, Azpeitin. Eta hortik horpegi ezagunak ingitzen. Eta olako baten etorri izan Arrasatera, Arrasateko kilikitarraldien konparsakin kolaborazio bat itzen, 25. urte horrena zan, eta eskatu zutzien kolaborazio bat itzeko. Eta baita nire aita roi hortan zauden sartuta, eta orduan ezan zuzten pandero jole bat izatorrela, eta ber joko nagoen erekin. Eta nik baita zan utzen. Eta horren ostien ogazik jaten komentetan zelan gure zabenin proiektu bat, neska gazte batzukin, joten, kantetan, dantzan, apur bat denatik itxan zabienak eta ber norbait ezautzen hauen. Eta esan utzen lagun batzu gana aukela. Ametze komentu zuzkunean, eratzen nintzen guf, eta guk honekin zein bio. Eta zertarako izango gare kapaz, hori beste ze azkenian pixkate baita jutezare ez jakintasun horrekin, urduritasun horrekin, eta, bueno... Espero ez dut gauen gauza bat izan zen, momentu batetik bestera izan zen, en plan, wow, Kepa Junkera moduko artista batek zela ikusi gaitzun berekin proiektu bat itxeko moduen, ez? Imagina hasieran 14 urtekin, 13 hasi, eta basatu zela, wow, eta oin. Eta hori, ikasketekin azkenean konpaginaten jakin bida, konpaginatzen, eta ahalik eta hobeto moldatu gare, eta hori enpeño asko jarri, implikau, eta hori gure bizitzako parte bat bihurtu da momentu hauetan. Momentuan nola bizitzen gabitzen, zaten, dauku suertia, baina gero benetako suertia, edo zelako bizipenak eukitzen gabitzen denbora batera konturatuko garela. Azkenean hau egune baten bukatuko da, ez? Eta ez da honi esango joe, zelako suertia euki duen eta zelako esperientzia bizi duen. Disfruta bitzen dugu, eta nik uste dut gauza politxak itzen ditugu. Kepa Junkera eta Sorginak. Kepa soinuarekin eta isa dozena bat neska, 16 eta 22 urte artekuak, beste hainbat instrumenturekin. Dantzan eta ikusten ez dian hainbat zereginetan bebai. Lehenko aldiz geratu gitzenean Kepakin, berak zatuzkun zein zan bere ideia, eta lehenko gunetik hasi gakun apur bat erakusten ze instrumentua guztoko gakon guk ikastia. Eta lehenko gunetik hasi gitzen instrumentua joten ikasten. Osa, perkusioak. Pandora joten bagik isen, baina berak esaten zaren moduan matiz edo volumenakin jolasten edo erakutsi zuzkun. Eta gero peinapardia, dala Salamankako pandero bat, pandero karratu bat, makil batekin joten dana. Eta gero, panderua joteko jo baina igual instrumentu diferentetan, ez? Adibidez, joten du pandero mutu batekin, ez dauke txapak. Gero joten du lata de pimentón, ez? Olako lata batzutan, azkenean soinua be diferentzia dukolako. Eta gero ikasi gaben txalapartia joten, anizan botila be joten du batzutan. Astian ziar ikasten, eta gure lanekin, igual astian ziar be telefonoz hitz egiten eta gure artean WhatsApp bidez o komunikatzen, kantu hau ikasi bideogu junbi garelako esaterako Murtziara, eta Murtzian kantu hau joten dabe, eta orduan hau ikasi berda, letra honekin moldatu geike doinu hau, euskeraratzeko, eta hola pixkat kultur fusio hori ere sustatzeko. Eta orduan izango litzake astian ziar hori, eta gero Murtziaraino jun kotxez, Murtzian jo, gainera kontzertua 8 baldin bada, perfecto, baina gertauleik izatea 11etan eta egunen baten ordu batetan, eta orduan hor apurra luzatu iten da. Eta gero bertan loin, eta igandian buelta eta berriro klasera, orduan holan egon gare aste pila bat. Eta azkenean nekatzen daben zerbait da, baina egia dabe gustora itxen dana, ez dakala
ezin kegau. Holako proiektu baten sartu alizatia, ez bakarria, erromeri mundu, izan leike mundu oso txiki badala, esan leike. Eta hain zabala bihurtzi aldi berian, gure mundua, guk hainbeste maite duen mundua, nik uste izan dela kriston sortia guretzat. Soinu txikita panero eskutan da biziguna, oien bidez gozatu nahi inguruan dauzkaguna. Inoiz aitopa amona dantza jartzen da tribuna, gukera tristura gana usatu nahi dituguna. Musika jarriko da, Bale, jarri Horaixoa. irrati xabeto, bai. Musika diferentiak ez dut ditut. Gizesa musika asko entzuten dut, egun entzuten musikia. Eta, bastagit, entzun neike musika komertziara, entzun neike euskal musika, entzun neike edo zer. Gallego batzuk, o entzun neike... Honek emutu da gallego zabitzela. Bai, behitu, gallegoa, justo kontzertu gaben Galizian kepakin, eta justo basan festival bat, eta joten zorien honek, die Pelepau. Eta da olako gizon talde bat, bakarrik itzen duen musikia bai perkusioekin eta euren ahotzekin, ez dau beste instrumentoi. Eta dana die gizonezkoak eta hori joten da Galizian mitikoa dien, ez da dien, kontxak osaten jakenak, jota dut tanborra, bombua eta panderoa bai ez. Eta Petxagaten oso indar haundixas aukien talde da Petxagaten zala. Ez dakit, Petxagaten oso ezberdina. Gainera, euren ahotza daukien indarra bai oso berezia da, eta Petxagaten oso ez dakit. Kepan eskutik orduan, buska apurat ezberdina de jaso duzu, apurat eta ez igual entzuteko beste modu da ikasi zuela edo beste gozatzea preseiten edo bardero batzuk edo... Bai, azkenean Kepak oso esperientzia handia duk eta hori da berak guri transmitu duzkuna, ez? Azkenean berekin viaje asko inditzugu eta kotxien ordu asko pasau ditugu, bai Galizia, bai Huesca, bai leku pila batetara jungare eta ordu horretan beti zozen bier, ez? Azkenean. Eta bai Jerri Eusko asko musika oso ezberdina. Bai guztatakonak abestiak, opetatakonak, hori. Beste punto bat daukienak. Hori da, adibidez jatuzko abesti bat, esate, entzutu zue hor gitarra hori erakitzen dagoen melodia hori. Igual guk abesti hori lehenengoan entzun, eta ez gintzen fijauko gitarra erakitzen dagoen melodia hortan. Baina berak esaterako eta hori ba egia. Eta ez dakit, olakotan asko aberastu gaitzu kotxien bideiatze honek, ez? Eta horretaz aparte, beste musika arlo batzuk, beste musika mota batzutara bezabaldu gaitzu. Nik esatut lehen Pelepau hau enauke inoiz entzungo espalitz bera batik. Esango nahi, zeda hori, ez? Eta espazen berak zendabitu entzun ondo. Ondo entzun da, berak munduzku beste jakinduria hori guri nahiko aberazgarri xapetu dela. Peninsulara mobilgoaren leku banetan, jaso duen aberaztasun hori izen da ikaragarria. Nik enaun espero gure peninsula honetan olako indarra zauenik musika arloan, ez? Ezautu dugu letrak, ezautu dugu instrumentuak, ezautu dugu ohiturak, asko ikasi dugu hortatik bai, ez? Azkenean, enagoen uste hasiera baten gure peninsula honek olako indarra zaukenik ezauten moduan. Bueno, urrin be egin jozu hainbat viaje, ezta? Beste kontinente diferente. Bai, adibidez, egon garen Marrokozen, egon gare Krakowian, egon gare Dinamarkan, egon gare Washingtonen. Adibidez, gu lehenengo aldiz jungitzenean dana batera, Dinamarkara izen zen, eta guretak izen zen, oso markauta eratu jakun bideaje bat, ez? Azkenean, jungitzen aste bete, zaukegun hori 3 emanaldi, zan festival bat, emanaldiko partatzaileak ez daukien zer ikusirik gurekin, zan beste musika mota bat, baina oso desberdina. Eta hori ez, azkenean jende pila bat ezautzen duzu Dinamarka, ez? Dinamarka olako, gaina ez da Dinamarka olako herri, ez esan olako herri txikitxo bat, eta Marrokosekoa bai bastante hiru jungitzen, eneri itzala iztani, eta
hori izan zen apura txokantia, ez? Karo, egun Marroko zen ez gingo zen inoiz egon da. Eta jungitzen, hori, kontzertu dugu Marroko zen. Karo, ara heldu gitzen nian, ikusi gabenean, justo gainera zeukun Medina, Medina, kalia estu-estuak, Muriatik barrura zen kaliak, eta justo zeukun hor eta hotela, eta horra sartzeko eta esan, wow! Mutu zaben gingo zela beste epoka baten, ez? Denboran atzera ingauela moduan, impactatu eskunein beste nik uste dut horregatik begeratu jakola kontzertu hori nahiko markauta. Ongitzen Tetuan eta Tangerren, eta iruro geratu nintzen apur bat, onzu ondo pasau gauen, izan zen esperientzia bat kristona, eta ez dakit ni beti gomendatzen dut, ez, Marruekos. Marruekos esatu ustien bako dizio, Marruekos, nahi etortzegat hori, kalean estu-estuak, irudi horrek etortzea gurura, ez? Zeinek esan betxo, ez da beste viaje miseinik, gaina zeinek eta kepa jonkera, eta batera eta bestera, ez? Joder, indala 5 urte, zeinek zango zauen, betz, egongo zare Washingtonen, Marrokos baten kepa jonkera batekin joten, ez? Ni, vamos, zuz, hori gezurra da. Bai, baina, bueno, suerti bukidu bai, eta... Bai, oso. Hombre, hori, azkenean 6 urtekin asegitzen du... Azkenean dana bidai bat izen da, ez? Bidai honetan 6 urtekin asegitzen. Eta jarraiketan da. Bai. Kotxen sartu eta igual niontxo bertan lo hartu dut. Bai, hori pastagagu beti. Kotxen sartu eta automatikamente lo. Lo. Kepak beti zatago, mundu uste konversazio bat, eta bai, bueno. Lo, baina danak automatiko, dana sartu eta abezin jungo aurrien, ez? Betik diskutiruten, venga, ni ez. Azkenak sartu dagoenak aurrien doie. Karo, kopilotuak beti, ez dakizu, apur bat, kompainia apur bat, pilot... Azalpenak entzun da apur bat. Hori, apur bat, atzeko dana lo. Osa, kepa joitu da. Hola, kepa. Kaixo, zer moduz, venga. Bai. Hala, aurrera. Bai. Basurtuko auzoan orain mender. Enkargu txiki baterako ametxek kantu bati ahotsa jarri da gizon gura daukepak. Etxera deitu dau, bertan grabaitera. Ametxeri dagoeneko etxako arrotziken leku hau. Denporia pasau da han alkartu zian lehenengo aldi hartatik. Nau kepa junkera baten etxian, proiektua gure daula inerekin. Azan, disko bat izango da, kriston esperientzia, eta gero bigarren etorri izan, eta zaten, joder, ¿sabes? Guk espero ez gauden gozat izan da. Ellas no saben tus siguientes jugadas, quiero decir, ¿no? Entonces eso es algo que es, claro, intrínseco en los que, en mi caso, los que generamos, los que aportamos, los que intentamos hacer cosas que no sean copias de algo que se ha hecho, ¿no? O sea, yo me he basado en la paleta de mi Aitite, de mi madre, luego de los grandes de la tiquetisa que he podido conocer. Pero llegó un momento en el que dije, le tengo que aportar algo también, ¿no? Simplemente porque yo tampoco quería hacer una cosa de juntarme con una bandetera o dos y tocar unas tiquitisas y unas pulsalas, sino que quería buscar, ¿no? Yo creo que eso se dieron cuenta de las primeras veces que vinimos aquí. Yo creo que a partir de ahí sí que han visto que lo que pretendía era una búsqueda, ¿no? Ya me vieron tocar, ya empezaron a ver que no tocaba igual que el otro día o que estaba... Entonces yo creo que en ese momento, y Amés yo creo que ha sido, yo creo una de las personas que tiene una capacidad, tiene un talento y tiene sobre todo yo creo que un amor y una vocación a esto que lo transmite, ¿no? Y yo creo que es una parte que son chavalas majísimas, que son muy buena gente, que no tienen... Yo viví también esa etapa de la tiquetisa un poco más celosa, un poco más... Yo creo que son gente con un corazón muy grande y luego creo que tienen esa capacidad también de transmitir esa alegría, esa frescura, esa energía que tiene esta música, ¿no? Y luego también yo creo que han sido capaces de ver que cada concierto hay que darlo todo, que hay que intentar dar el máximo, pero sobre todo disfrutar y llevarte tú también para tu casa luego unas sensaciones que muchas veces en algún momento no eres a lo mejor consciente, pero creo que es importante. Y luego, desde luego, pues ya te digo, yo estoy muy feliz de haberlas conocido, muy contento y creo que ha sido un proyecto súper bonito y lo sigue siendo, ¿no? Hasiera batetik oso etxeko sentidu gare danok, ez? Oso gertutasun handia mutuzku kepak, eta egia da hemen enbeste ordu pasauta gero, azkenean gustora sentitzen zara, ez etxe moduen esaten dena. Oso gertuko izan da gurekin. Oso jatorra, oso
mila, erakutuzko gauza pila bat, eta hori, azkenean berekin ukioen harremana eta daukeun harremana, oso estua da, azkenean guk betze dugu, tio kepa, ez? Eta ez dakit, hori, hemen familia txiki bat azkenean bihurtu gare danok, ez? Como si te consideras que tienes una cierta experiencia, decir, pues aparte, solo puedo trabajar con gente que tenga la misma experiencia que yo o más, ¿no? Yo nunca pienso en eso. O sea, yo he hecho y sigo haciendo proyectos que coincide que hay gente que tiene más experiencia y otras. Lo bonito de este proyecto precisamente es que ellas a lo mejor no tenían experiencia y es lo que les he podido también aportar y a partir de ahí creo que es también algo muy diferente si lo haces con músicos profesionales, ¿no? Que ya tengan una trayectoria, ¿no? Esto era algo que podías moldear de una forma muy bonita, ¿no? Y yo creo que ahí ha estado la gracia de este proyecto y la sigue siendo, creo. Eragin handiz eduki dago nik uste dut berak erakutsi uzkun horrek gure musika arlo hortan, ez? Adibidez, guk kale jira bat dana trapata, dana joten gauen, hori. Pinon izan duten moduan, ez? Eta kepa erakutsi uzku, bai, volumenakin jolasten, matizetan, eta leku bakoitzian panderoak zarata desberdin badaukola, ez? Eta pandero, diferente bakoitzak, soinu diferente badaukola. Segun zein joten duen pandero berdina izan dabe, soinua oso ezberdina daukola. Orduan bakoitzak topau dauna da soinu hori momentu eta egoera bakoitzen zein izan, ez? Hasiera baten gustatzen, josuz, baina hori berdin da, ez? Ez dutuzuna, bueno, gu panderoa joten dugu, ez? Bizitza osoan azkenean panderoa joten, ni baki joten. Ja, karo, gero hiltzen da puntua zago, ostras, ez ez dakit joten. Yo creo que fueron las primeras cosas que empezaron a entender, ¿no? Que la música también de la bandeta hay matices, que puedes jugar con los volúmenes, que puedes hacer de repente una cosa y la otra puede complementarlo y buscar polirritmias. Guretako importantia da kepa guregan konfiantza hori ukitzea, ez letra batzukin o letra batzuk abestira melodiara enkaja, o ez, guk azkenean hori kepa gandik ikasi dugu. Eta guretako hori hauza aberazgarria izan da. Indarra emuten duzku azkenean berak konfiantza hori ukitzea gugan. Adibidez, lehenengo proiektu izan zen nahiko tradizionala, orduan berak eskatu duzkun hori letra tradizionalak, ez? Berak eskatu duzkun, hartu liburu zaharrak edo olako viniluak eta bilatu letra batzuk, zuendako zui guzteta batzunak eta tradizionala direna, ez? Son muy abiertas en ese sentido, de poder aportar también, de poder crecer con el proyecto. Ez garela bakarrik kontzertutan edo grabak estudiziora jun, graba hotza eta etxera ez, azkenean hori, lana itzen dugula, ez, instrumentuekin bai askotan, kontzerturako zelan bizualki zela geratzen dien instrumentuak, bakoitzak zezatitan jo dauen, ze golpe, ze dantza zein zartzen da lehena, ez, azkenean, apurat gube hori horran izan bihar izaten dugu, ez. Nahiz eta berak uki batuti esaten dana, ez, gube hori azkenean importantia hau edo ez, baina indartitxe gaitxu horrek bai berak gugan konfiantza horrek, gurekiko dauken konfiantza horrek. Ellas tienen que estudiar y tener sus carreras, y van a tener su vida familiar, sus amigos, etc. Seguirme a mí es un poco difícil porque, claro, para mí es una vocación, son 24 horas al día, ¿no? Yo he conseguido hacer de algo que a mí me apasionaba de pequeño, he podido hacer mi profesión, ¿no? Y mi vida, ya ves que yo no tengo horas, no sé ni qué hora es ahora, ni cuándo hemos venido, y yo puedo seguir, y tengo siempre, he podido compaginar mi vida familiar también. He tenido que sacrificarme en muchas cosas, efectivamente, porque tienes que dejar cosas, pero que a mí no me ha supuesto un sacrificio porque esto a mí me ha llenado y me sigue llenando y me sigue motivando un montón, ¿no? Los proyectos, las ideas. Y bueno, a Mech me parece, ella y su familia, pues la verdad que una maravilla, ¿no? Todo lo que han aportado
Y yo creo que Amets también ha sido dentro de las Sorguiñas, creo que ha transmitido una fuerza, ¿no? Eso creo que es imprescindible para este proyecto, ¿no? Yo creo que todas en general, ¿eh? Todas las que están, yo creo que tienen esa capacidad de transmitir, ¿no? Eta konparetan duzu lehenengo kontzertutariko bat, eta oinguak eta ez dauke zer ikusirik. Dauken indarra oin asko fuertioa da, ez? Azkenean, denboriak erakusten daudana, ez? Azkenean heldutasun batera beldu gare, 5 urte pasau die, eta gu askotan zato, zelakoa egitzen lehen, eta zelakoa garen oin, ez? Osa, izateko moduan bai, pentsetako moduan, lan eitxerako orduan, danien, esparru denetan notatzen da hori. Kaixo, zer moduz, aspaldiko? Ondo? Kaixo, ondo? Oie, sorionak, etxapelduna. Zenbat? Bat, bi, hiru, lau. Joder, bai. Aitzolatutxa da, aizkolarixa. Euskal Herriko aizkolari txapelketaren azken 4 edizioetan txapeldun. Eta hau Keparen taldeko kide dozena bat aldiz edo egin dauen ikuskizun baten. Aizkolarixa musika emankizunean. Proiektu hau Washingtonen elkar ezagutu ginen. Bueno, ezagunak lehendik ere bai, baina batez ere harreman estu hau Washingtonen. Eta hortxe Kepakin autobusean ara eta hona ibiltzen ginen, eta hantxe bere olako ideia magiko bat etorri zen, eta ea zerbait egiteko preste egongo nintzen, eta baietz ez. Hortik aurrera, hortik itxuli, eta nik uste dut hilabete batean deitu zidala, eta esan zidan, preste egongo nintzen olako zerbait egiteko, eta bere etxera etorri, irudi batzuk ikusi, doinu batzuk ensaiatu, eta hola sartu ginen historia honetan. Bai, egia esan, ezagutzen doztena, badaki nahiko saltzeroa nazela, eta gauza ezberdinetara ohitzeko, ez dakinik joera edo errestasuna dekotela. Eta bai, egia esan, olako musikarekin lotuta ez dute olako gauzarekin, eta hau izan da nire lehenengo esperientzia, eta espero eta mendik aurrera gehiago etortzea, eta gainera euskal kulturarekin lotura izan da, areta gehiago, ez? Siempre me gusta también experimentar, ¿no? Entonces me imaginaba, cuando yo empezaba a tocar la tiquitisa, en esas romerías de nuestros pueblos, siempre he coincidido con la gente del mundo rural, con los versolaris, con la gente del Eric Irolak, ¿no? Siempre hemos coincidido, ¿no? Todo ese mundo, ¿no? Y entonces, pues, dije, ya que estaba con el proyecto del Infierno Coaspua, con las Sorguiñas, pues decía, a ver qué pasaba si lo incluía dentro del espectáculo ya en los teatros, en donde hemos hecho las actuaciones, ¿no? Hasieran hori, nostra zelan hartuko de partez, olako ikuskizun baten, azkenean pandero, trikitixa eta dantza itzen dauen olako espektakulo baten zelan hartuko zabien partez. Eta egisa lehenengo aldiz ikusi gabenean, nahi bentsat asko harritxu zuztan ze ondo konpaginetan gauen, bai aizkoriak eta arrixak gure kontzertu honetan. Eta egia da, pentsagatela oso modu atraktibua ez, jentia gure kontzertuara hurbiltzeko. Baina bai, egia esan azkenerako nik uste dut gauza polit bat geratu zala, ikuskizun berezia, gainera, nire kasuan ortozik ibiltzen nintzen, eta aizkolari bat ortozik ikustea berak ere, errespetua edo lilura sortzen zuen ikuslengan. Y bueno, pues la verdad que ha sido una experiencia súper bonita y especial, ¿no? Creo que hemos transmitido pues mucha fuerza y visualmente creo que tiene una estética pues muy especial. Badakigu ez, Kepa bilbotarrentzako, bizkaitarrentzako, Euskal Herriko edozeinentzako musika munduan zer dan, ez? Trikibutu munduaren ikur edo eredu modura ikusten dugu, nik txiki-txikitatik entzun dut bere musika, bere diskoak, eta batez begoratzen az, atletik bihotzean egin zauenean, disko hori etxean eukido betidanik, eta egia esan ondoren, are gehiago mirestu dut, ez? Bere lana nola egiten dagoen, nola ez dagoen, barrutik ikusita, eta miresmen osoa, ez? Eroso aitzolatutxa trikitixa ikuskizunean, eta eroso sentitzen da amets bera esenatokitik esenatokira Kepa Junkerarekin batera. Taula gainean lasai, gustoko dako ingiruan, eta sarri etxekuak publiko artean dituela. Guk Kepa hasiera baten galdetzen zutzaunean, nundik etor jakon bere trikitixa mundu honetan sartzeko zaletasun hori, beti kontau izan duzku, beretako oso garrantzitsua izan dela didez beraitzitza, ze berak erakutsi dutzala mundu hori zelakoa zen, ez? Eta bera magantik bai asko ikasi dau, bera magantzarisa zen, eta adibidez kontzertutan beti erakusten da bere aititan panderua zana, da pandero oso zahar bat, dauken arroa puskatuta,
Eta berak esaten dago, hori, kontzertuan askotan erakustu du pandero hori, eta beretako oso garrantzitsua dela pandero hori ez konpontzi, azkenean berak bereitik da joten zaren narru hori konserbetia gure daulako. Eta hori, azkenean kepandako moduan, etako familia oso importante izan da bidai honetan, ez? Azkenean bai guraso eta bai aitita eta mama beti onduen egon dilako, eta berezik aitita eta mama daukien adinan eta daukien indarrakin, kontzertu askotara etorri die gu ikustera, ez? Eta azkenean eurendako eurendako eta netako oso posgarri xadaurak publikuen ikustia, ez da naixo gainena honean, ez? Azkenean indar hori muten zuelako, olako adindun edo adina dukien pertsona batzuk, hainbeste kontzertutara eta hainbeste kontzertu, jaialdi, txapelketa eta hain balekutara zurekin etortia. Batez be, Mama Pilarrek bizi izan dau betidanik trikitixa giro hori gertu-gertuan. Ja, eskoitik urzelan dan, eskoitik aldien da, baino tradizio gehiago da beti. Trikitixa, panderua, eskoitik aldien gehiago da. Men zonan tamaino ze gehiago dago, gauza horrekin oitura gehiago dago. Gehiago jarraitutzen, men baino. Dantza kontuek, musika horri, men baino gehiago. Oso arroga guri biloba bat bintzet hola jarraiketieko guretako da oso posa, oso arroz. Bai, lehenago itxurai jarraitzeko familixan olako bat eukiti eta biloba izen da ondio, gehiago. Olako itxura zaila jarritzi oso posik, oso posik. Bai, por supuesto, lehena kepa entzunde geuken, kepa bai. Kepa bai, baina olako sekuli okurri gubez. Hain ezautuko, hain gertutik ezauketi pentsauko gako nahi, sekule entzunde bai, daue bat, kepa oso onnada nata entzunde eta haren pieza bateo entzunde bai, baina hain gertutik beha ezautuko behenik, sekule ez gehen olako, pentsau egin olako. Oso posik. Gainera, tokisek ikusteitu batien ara, bestien ona, leku desberdine, konzertu desberdine eta San Fermina diela, bestien dala, alde guztietan tokago fangara eta oso guztua, bestela fango ez ginen leku eta askotan, bestela ez ginen fango leku askotan, horren buruz bastar pilu ikusi du, gauza pilu ikusi du. Leku askotan etorri dira Zugarramur dira, Burgosera bai, hainbeste kontzertu izan diez, eta akordan azbein indala pare bat urte beto izan zen, justo abadaino nuki gauen kontzertua eta bisak etorri ziren kontzertura, eta akordatzen az, uren 53. ezkontzako urte horrena zala, eta kontzertua bukatu zanien, azkenean Zorginen guraso danok eta elkartu gitzen bazten naixo azpixen, behian, eta hori, nean nahi eta bisok jungitzen bakoitzan dako detaile batekin, ez? Hor danok azitzen zorionak, eta nik uste nahiko momentu emozionanti izan zara azkenean. Oso txea ona. Oso sorpresa aixela hartu genuen, oso sorpresa, emozioa, kriston emozioa. Ne hartantakak etzin urrin izenan, momentu hartan ez geren olako espero, eta, oso zea izan zen, oso emozionanti izan zen. Eta gero neska guzti oso orginek eta hain ezaun ezela ginen, danak lastandu biherra eta oso momentu behezik izan zen, oso momentu behezik izan zen. Ez azkenean Zorgin danondako, hori, azkenean aitita da mauna bakarrenetarikoa die kontzertu dara etorten direnak askotan. Eta hori, danendako badatoz, eta badatoz, azkenean badatoz ama bat aitita eta badatoz. Eta hori, azkenean badanondako erreferente moduan die, ez? Askotan esatu hostia, nina usian da zeinen, eura moduko gure izan, ez? Azkenean daukien sasoiagatik bai, hori, daukien indarragatik, ez? Daukien eura dien moduko agatik hori. Goa aldaun danetan, zeiuko txau. Munduan dabetzen arte nik guztua ikusten dut eta saltzan dabetzen nien beste leku askotan baino guztua ikusten dut nik. Hor da. Saltza hortan dabetzen, oso guztua. Da gero. Zeiru esela aldauen arte. Hori, guztua jungoago.